Joan den azaroaren 16an jarri zen martxan Donostia ospitaleko hemodinamika unitatea. Data horretatik urtarrilaren 10 arte, 349 prozedura egin dira guztira. Horietatik, 198 diagnosi kateterismoak izan ziren, eta 151 koronarietako angioplastiak. Eskuartzi guztietatik, 55 sindrome koronario akutua zuten larrialdietako pazientei egin zitzaizkien. 2011 urtean egingo diren kateterismoen kopurua 1000 eta 100 eta 1200 artekoa izango dela aurre ikusten da. Eta koronarioetako angioplastiena 750 eta 850 bitartekoa izango dela. Donostiako ospitalean hemodinamika unitatea ireki izanak onura garrantzitsua dakarkie hainbat pazientei. Izan ere, leku aldatzeak eta ambulantzia medikalizatuak erabiltzea saiestuko baitu unitate horrek, eta prozesu osoaren arreta ospitalean bertan jasoko baitute pazienteek. Hemodinamikako unitaterik ez zeukan Osakidetzaren sareko erreferentzia ospitale publiko bakarra zen Donostiakoa. Hemendik aurrera, zerbitzu hori izango du Donostia ospitaleak eta horri esker gainera posible izango da kardiologiako espezialistak prestatzeko egiazteagiria lortzea.